Pinudiak ikertu ditu Euskal Herriko Unibertsitateko talde batek. Paisaia, biodibertsitatea eta ekosistemen zerbitzuko taldeak egin du ikerketa eta bertan baieztatu dute pinu landaketek kondizio ezin hobeak eskaintzen dituztela, azpian bertako basoa garatzeko. Ibone Ametzaga, egunon. Kaixo, egunon. Ikerketan parte hartu zuzuk, ezta? Bai, bueno. Eta bene talde handi bat ere bai, Bai. Zutelan guztiak taldeka egin behar direla. Oso zailak. Batez ere kanpokoak, horrela, kanpoan egiten ditenan, ez? Bai, zuek hemengo basoak ikertu dituzue? Bai. Ea hasieratik hasten gara. Bai. Zer dela eta egin duzue ikerketa hori? Bueno, guk, danok ikusten dugu, ez, gure paisaia azkenengo mendean, aurreko mendean, eta honekin, zegoen egoera gaitik eta, sartu zan pinudia, azken batetan pinudia hau kanpotik dator, eta bere funtzioa egiten ari da, hau da, sartu zan, basoa ez egolako, lur pribatuak zirelako, eta azken batetan ere bai, egurra, ez, lortzeko, eta lurzoroa pribatua denez, normala, ez, etekin bat ateratzeko. Eta gu beti, ibili gara ikusten, ze onurak edo ze arazoak ere ekologikoki sortu aldituen. Eta momentu honetan, egin ditugu ikerketa desberdin asko, pinuak eta aristia konparatzen, baina momentu honetan ikusi nahi genuen, ea aldaketaren bat paisaia mailan, edo lagungarria izan zitekeen pinudia, aldaketaren bat paisaia mailan emateko zen, eta momentu honetan egia da, basogintza krisi nahiko garrantzitsu baten dago, hau da egurraren balioa, arazo desberdinen gaitik asko jetzi da, eta orduan, etekinak ez dira, segurazki, garai batean hori, ematen zirenak, ez? Eta egia da, guk ere pinudiekin modu batetan nahi baduzute udazkena galtzen dugu, ez? Eta hori ere baliabide bat izan daiteke adibidez turismorako, ez? Baina, begiratuta ere, ekologian eta, badaude sistema oso desberdina da, eta badaude, espezie batzuk galtzen direla, ez? Ez direla agertzen sistema hauetan. Eta ikusita, krisialdi honetan gaudela, pinuaren batzutan ematen dan kudeak eta gaitik, badago ikerketak eginda, zelan badibidez igaduran, eta, arazoak eman aldituela, eta leku oso maldatzuetan, zuaitzak maiztasun batekin mosten direnez eta, orduan horrek ere, eragin bat deko lurzoruan, eta horrela, ez? Orduan, gu pentsatu genuen, ikusiko dugu, denboran zehar, ez? Hau da, landatzen danetik, gero ja moztu baino lehenagora, zelan hobetu dezakegun, edo zer gertatzen dan, ez? Erabilgarria dira, aldaketa nahiko arina izan daiteke, pasatzea leku batzuetan, ez leku guztietan, baina gure paisaia, aldatzeko apur bat, edo, ze momentotan, edo ze laguntza ziguten emon, zeren eta gu begiratzen ari garena da, zuk lehen komentatu duzun lez bezala, badira zerbitzuak, ez? Azken batetan gure ingurumeneak landazabalak, eta ematen digute zerbitzu batzuk eta gizartea askotan ezakonturatzen. Ez da bakarrik ematen digutela, gu beti gizartzen gara baliabideak, ez? Jaten duguna, eta beste, baina badaude beste asko oso garrantzitsua direna, klima erregulaketarako, eta orduan, gu ari gara guzti hori begiratzen ere bai, eta, ikusi dugu, bere funtzio zerbitzu batzuk, ona dauzka pinuak, dana daukate, sistema guztia dauzkate, baina ikusi dugu, bertoko basoa, ere, berreskurak eta lortuko bagenuke, igual zerbitzu gehiago lortuko genituzke. Adibidez, biodibertsitate aldetik, askoz ere hobeak printzipioz izango lidatekete bertoko basoak, ez? Gauza da, egitea, kudeaketa bat, nahi baduzu, paisaia mailan, lortzeko dana. Gu, jaularitzarekin eta Bizkaiko Aldundiarekin lanean ari gara zerbitzuen ebaluaketa bat egiten, ez? Eta ikusten da, badagola orain, joera bat gehiago, balio hori nahi baduzu balorazioetan,
sartzeko. Adibidez, ez? Gauza oso interesgarria izango litzatekela gure ikuspegitik, ezakite gero instituzioak, ez? Baina askotan gertatzen da udalerri batetan, ez? Udalerri txikia da. Udalerria txikia izan da eta biztanleri gitxi eukin da, igual, dauzkaten subentzioak eta ez dirain handiak, inbeste jende ez dauzkatelako, ez? Hainbeste biztanleria, ez? Eta askotan dana nahi dute biztanleri gehiago eta etxe bizitzak eta dana. Baina baina beste aldetik, udalerri horietan, landazabal guztiak eta ematen digute gizakia, herrietatik edo hirietatik gaudenei edo denei ematen digute beste zerbitzu asko oso garrantzitsua dira, eta hau da aisialdirako edo urraren urzikloaren erregulazioa, klima edo dekogun mikroklimak eta orduan hori dana askotan ez da baloratzen, ez? Eta orduan, klaro, udalerrietakoak, berdin zaie, baina ez dut hainbeste baloratzen euren lurzorua artifiziala bihurtzen badute, hau da, poligon industrialak edo dena den, ez? Edo etxe bizitzak. Zeren eta eurentzako printzipioz ez deko onurarik, ez? Bai, rurala esaten zaio, ez? Landazabala, baina gero, igual subentziotarako ez da baloratzen, ez? Azkenean praktikorako, poltsigurako, ez dela... Hori, hau da, klaro, eurak, gainera jakindan nekazaritza, batez ere Bizkaia eta Gipuzkoa, hainbeste ez du ematen, ez? Orduan, eta orduan, hau izango litzateke, zerbitzuekin, eta modu errez batekin pinuduiekin, ez? Pentsa, pinudien bidez, azkenean, barizti bat bihurtzen lortzen badugu, bere barizti horrek balio bateko, zerbitzu batzuk ematen digu, gizarte guztiari, ez? Eta hori balio bat emango bagenioke, edo instituzioan alki emango bazilitzaizkioke, orduan, igual, egon beharko za moduren bat, ordainketa berezi bat ematea, eta hori hemen, astiro sartzen hasiko da, Europan, eta adibidez, Ego Ameriketan erabiltzen ari da, ez? Orduan, nire ustez, sistema guzti horren barruan, guk nahi genuen ikusi, hori, ze balioa dekon edo benetan ze gertatzen dan, ez? Eta, igual, aukera errez bat eukidezakegu, ez? Leku guztietan, baizik eta adibidez hori malda handietako lekuetan, eta berez behar bada espezie, landaketarako erabiltzen ditugun espezieak euren kudeaketa gaitik arazoak eman aldutenak, zaiatu hor berreskuratzen bertoko basoa, eta bai euki beste leku batzuk, ez, landaketetarako, eta dana behar da, ez? Baina hasi behar dugu nire ustez gizarteak, hasi behar du benetan baloratzen naturak ematen diguna. Oso garrantzitsua da gizartea onura hoiek eta zerbitzu hoiek baloratzen hastea, eta ez bakarrik gizarteak, eta gero ere moduren batetan ere bai, hori dana ematen digutenak, eta askotan ematen digute, hau da, landazabal horien jabeak, eta ez, eta egiten duten kudeaketarekin mantentzen dute guk ikusten ditugun paisaiak, eta hori guri gustatzen zaigu, ez? Moduren batetan, buelta hori ematea, eta bestaldetik... Konpensatu egin behar ditugu. Hori da, eta bestaldetik ere bai, udaletzeak eta konturatu behar dira daukaten aberastasun horretan, ez? Eta igual, konpentsazio sistema horiekin eta igual baloratuko da gehiago, ze denok ikusten dugu gure, nik gutxienez ingurunean ikusten dut, askotan dana da hori, askotan poligon industrialak eta baina dana ezin da egon leku guztietan, igual hasi behar gara begiratzen ustiak eta mota desberdinetan, ze azkenean hori, danok dakigu zer ez dugun nahi gure ingurunean, ez? Zuek, Ibone, zuen ikerketa proposatzen duzuena da, pinu landaketak erabiltzea bertako basora iristeko. Hoi nola proposatzen duzu ez? Askotan entzun dugu pinuaren azpian ez dela ezer azten. Iratze edo garoa. Ez dira ateratzen espezie guztiak, hau da, espezie guztiak, igual baso aristi misto baten azpian dauden guztiak, baina
astiro bai sartzen dira zeren, eta igual hasierako faseetan zailago da, ze argi asko dago, ez? Orduan argi asko dagoenez, sartzen dira nahi badozu espezie arruntagoak. Baina gero, 20 urtetik aurrera, generalean, ez zaila inbeste zinausketak, ez bakanketak egiten, ez? Orduan, sistema azpian sartzen ari dira zaziak eta aritzak eta horiek nahi baduzu aristien baldintzak astiro moldatzen hasten dira azpiko geruzoietan eta horrek baimentzen du baldintza hori behar dituzten basomistoen espeziak sartzen. Eta orduan, karo, horregaitik gero amaieran, gero jarraitu behar da prozesu hori, ez? Eta momenturen baten, noski, astiro pinuak kentzen joan beharko dira. Zeren pinu saila guztia batera bota gero, azpian hasitako guztia, txikitu edo sustu egiten. Kontuan direkin egin. Eta hori da zuek nahi ez duzutena. Bueno, hori da, guk proposatzen guk ikusi duguna dela, lagungarria da, ezke momentu honetan, segurazki erkidegoan inoiz baino gehiago eukidugun egur kantitatea dago. Zeren eta ez da moztu prezioa txarra dalako, eta hoiek moztuta ondo, azpian aberastasun izugarria dekogu. Kontua izango da, sail gehienak esku pribatuetan daudela, ezta? Eta hor botatzerako orduan, lursail jabeekin, hori horregaitik tratatu beharko litzakeela. Bai, baina karo, bezaldetik ere bai jakin behar da, jabe askok, nik ezakit igual Bizkaia mailan, igual hankasartze bat, baina azkenengo gauzak horrela jakin duela bakarri dagoela igual jabe bat hortaz bizi dena. Beste guztiak daukate, estra bat, estra edo konpensatzeko, ostra bat bezala. Lursaila dute, eta, baina badagoz beste bat, diruetekin bat ateratzea badaukat, badagoz beste batzuk, beste aldetik ere bai, bere kabuz, izten ari direla, badago Lurgaia Fundazioa, egiten dutela horrelako hitzarmen batzuk, eta izten diete kudeaketa, eta beste astiro azten dira sartzen bertoko basoak, edo beste jabe batzuk ere, esaten dutela, ni daukadan lursail guzti honetan, parte hau, askotan, konservaziorako, edo bertoko basoa berreskuratzeko, baina hori da bakoitzarena, eta hori oso, eta moduren batetan... Foru Aldundia, Jaurlaritzak, instituzioak esku hartu beharko lukete hoi aurrera eraman ahal izateko. Bai, egon dira diru laguntzak proiektu onak egiteko, baina askotan, eta egin dira, proiektuak, ibai basoa, eta horrela, baina, karo, askotan zaila egiten dana, diru laguntzak ematen direnean da, jabeak, hori egiteagaitik igual diru kantitate bat hartzea. Eta zergatik ez du hartuko ematen dituen onurengatik? Begira, hor gelditzen da galdera, Ibone. Ez dago gaizki, Ea batek baino, seguru idearen bat edo entzungo zuen, esango zuen, zergatik ez? Hori da, azkenean denentzako da. Denentzako onure izango litzakeelako. Bai pinu sailaren jabearentzat, bai asteburua pasatzera kanpora joaten garen guztiontzat eta denentzat. Hotelak eta dana daukaten ekazal gune. Ibone Ametzaga, paisaia, biodibertsitatea eta ekosistemen zerbitzuko ikerlaria. Benetan, mil esker, bazuen ikerketaren berri hemen gure saioan emategatik eta inbeste ideia luzatzegatik. Ea belarriak badauden horretente, entzun eta zerbait martxan jartzen dutenak. Zuri esandakoa benetan mil esker. Zuei ere bai, Ondo segi, Ibone. Agur.